Bueno, gaur ikusi ditugu hemen Anoetako umeak, gaur zien 3. mailako, lehen hezkuntzako 3. maila, normal izaten dira 6. mailako, gaur gaztetxoak zian. Eta pasadi 25 ume, berez programa hontan aurten 1800 pasako dira, orduan hemen Tolosan gaur 25, orduan programa anizu bezala dauka izena, eta asmoa da pixka bat behei gerturatzea desgaitasuna duten pertsonak ezagutzea, bere lan gaitasunak ezagutzea, eta ere bai, pixka bat desgaitasunari buruz bere aurreritziak eta aldatzeko asmoa genduke, ez? Orduan, programa berez die 3 sesio bat egiten dute gelan, aurrena etorri aurretik prestatzen dute material bat desgaitasunari buruz jorratzeko, etortzen die honea tailerrea 2. sesioan, 2 orduko bisita egiten dugu, eta gero 3. sesioa izango litzeke, pixka bat hausnarketa, bisitari buruz, eta nahi ezkero, badukegu web orrialdea www.lehenzubezala.com, eta bertan parte hartu dezakete, bai pertsonalki edo bai gela bezala. Umeak impacto desentea ukitzen du bisita, ez? Igual jendeare bai nola herrikoa da, edo herritikan gertu ezautzen dituzte, kalen ikusita, baina ikusten dituzte beste kontestu batzutan, ez? Orduan honea sartu eta ikusi jantzita lanean, lana gogor egiten da eta fundamentuz, orduan ikusten dituzte bestera batea, eta konturatzen dira, igual errespetu aldetik, eta beste rol bat ere jartzen diete, ez? Orduan, nik uste lortzen dela behaiek ikuspuntua pixka bat aldatzea. Gero beste alde, tailerrak modernoak dira, daukate bere teknologia, bere lineak, eta horrekin harritzen dira desente, igual ez dutela ezagutzen beste tailerrik, ez? Hontan 120-130 langile daude, desgaitasuna duten langileak. Gero daude, enkargatuak, dago tailer burua, daude auxiliares de linea, dago biltegi zaina, figura desberdina daude, totalen ikuste 150 inguru izango diela. Gureak ditu tailer desberdinak Gipuzkoan zehar, kasu honetan Tolosakoa gehien bat egiten du automoziorako lana. Orduan egiten ditugu kableak montatu, adibidez Volkswagen Golfentzako, diekotxeko markantzako, automoziorako, eta egiten dugu fokoentzako kableak montatu. Orduan, linean egiten die lanak, postu bakoitzak egiten du tarea txiki bat, eta dago petaka bat, boitzetik joana postutik postura, eta pertsona bakoitzak badakiz ere egin behar duen. Gizarteak, gertu gureak ez duen ezautzen, edo olako lantokiak ez ditunak ezautzen, ez dakila zer egiten dugu, ez? Zer egiten dugun, eta orduan, umeetatik hasita, gure helburua zen, gai bagea umeak ikustea, umeak ere etxeen pixka kontatuko dute, eta urtez urte pasatzen juten badia, badidez 2. mailako ume guztiak, hori daukatela ere bai. Langilei gustatzen zaie, bisitak egoten dira desberdinak, ez? Batzutan bezeroak etortzen dira, orduan dira bisita serioak. Kasu honetan umeekin nik uste gustora bilditzen diela baita ere, bere lana erakusten dutelako, ez? Eta harro nolabait sentitzen dira, esateko, nik hau egiten dut, ez? Eta umeak ikusi dezaten, da gero umeak txikiak izan da, beti maitagarriko dira, eta nik uste gustua hartzen dituztela.